18 urtekin han lanik ez zauan, Zumaian, lan gutxi zauan. Eta orduan moitu biharra gendun noa baita. Eta bueno, nari tokatu zian, Elgoibarrera tortzea lanea, makina herramientara. Hasiko menei barren, 5-6 kilometrora, zauan kisto movida ja politikoa kalean, hemen ez zauan ez zerrez, lotan zauan herria. Ni oso gaztean nintzen, ume bat, herri honetan barrikada jartzen ezagutu ginen. Guretzat Pello espainolista zen, ez zulako independentzia aldarrikatzen. Guk garai hartan egin duen kriston revoluzioa da gu ginean bakoitzak Che Guevara bat, benetako revoluzioa baino leheno norbeen revoluzioa behar dela, personala. Niretzat basarri hori izan da. Nik ez nuan behin pentsako nik inditxeten gauza guztiak egingo non ikanean. 1989an okurritze zait bilera bat inbetu. Pako Egea eta Arnaldo santuta bi munduz desberdin eta zen zer gaitik ez. Eta respetuakin danetik hitz egin du. Zeiruituko zaizon Jesus egiguren mai ontara etortzea. Pello hainbeste urten elkarrekin jardun da, katen lagun handilen eta gula. Kamareroa, kosinerua, txoferra, telefonista, danetik behar zutelako baten bat olako gauza egiten. Ertzaina zeukaten guardaespalda behar, orduan karo. Eta han kajartian, berdura kajartian han ekartzen duen, danetik joki dugu. Arnaldok izate zion Jesuseri, eta baita ere Jesusek Arnaldo, Guk, generazio bizela, konpondu behar dugu arazo gure artean. Guk hau izin dugu, arazo hau laga, gure seme alabari txintxilizka. Eta kalde batetik, konsejal batzuekin zuten, Preideak oratzena, Elespeak oratzena, eta bestetik Arnaldo kartzelatik aizan pasatzen, ilegalizazioa, tortura zauden ere bai, gertauta gertatukoak, alde batetiko besteak, guk mai hau ez dugu apurtuko. Nere ama hil zenean bere errautzak hemen daude, eta horrek esan edu niretzat Txillar eta Pello zer diren nire bizitzan ez. Nik problemak ikusten amintzen Arnaldo gine, Pello deitzen nion. Oso importantea zean empatizatzea bi mundu horrek. Prolegomeno para un diálogo politiko. Izketan hitz izan guztia, nola esango zan, da ze basetan, ze kompromiso zaben, Zapatero dakizuen bezala, onartzezun prozesua ibultzamatea, eta horrek ja panorama guztia aldaketa bat ematen dio. Behin ez zuten diskusio bat ere egin. Nik uste nire lortu zala, Arnaldo sartzezala Jesusen buru barruan, eta Jesus sartzezan Arnaldon buruan. Porque azkinean, danak aizian sufritzen gertatzen aizan gertatzen. Orduan, mai bat, Loyola zango zan, hasierako Loyola. Lehenengo bidaia Ginebrara itxeko Jesusek etakin eoteko. Herri Dunant taldea, segin zian bilerak itxan. Amen. Arnaldo ez zauan, baina bai Rufi, Urko Aiartza, etortze zian bileretara. Jesus segitzezu. Konbentziuta zabalako, parke prozesu hori aurrera arteko zua. Bezarkada batekin, juntzan ametik, Zapatero. Netzat deskubrimentu bat prozesu honetan izan da Jesus. Koiziditzea Arnaldotegi eta Jesus egure bitala esan da.